San Pablo apostoluak Timoteori, anaia maite, gogora ezazu Jesu Kristo jauna, Davide gobernoa, hinen artetik biztua, gaudan ere evangelioa, horregatik honetan, gaizkile bat bezala giltzapean ebatzeraino, baina jaunaren giltza ez dago giltzapetua, horregatik eragartik guztia aukeratu egunerako, Kristo betiko giltzarekin ematen duen salomena horiek ere egin ezaten. Benetako giltza, arekin egiten bagera, bizi ere arekin biziko gera. Nekeetan irauten badugu, errain ere izango gara arekin. Ukatzen badugu, anek ere ukatu egingo gaitu. Gure idealak ez bagera, beti ideal izango badura, ez baitu ezake bere munduka. Jauna, esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa santuaren figurutik. Adiatan, Martak esan zion Jesusi, jauna, zu hemen gertatu bazinean, bere anaia ez zeneko. Hala ere badakit, zu jakoikoari eskala guztia, jakoikoak emango dizula. Jesusek erantzun zion, iztuko da zure anaia, eta Martak badaki iztuko dela iztuerako bano azken egunean. Eta Jesusek, niraiz iztuera eta bizia, nigan sinisten duena, hilik ere biziko da. Eta nigan sinistuz bizirena, ez da eguna iziko, sinisten alduzu hori, eta Martak, bai jauna, sinisten dutik, zuzera Mesias, jakoikoaren semea, mundu ontara etortzeko azera. Jaunak esanak. Gizakiak, aspaldi-aspalditik, behar da hasieratik, beti gogoa izatu, heriotzaren ondoren zer ote dagoen, esan genezake,
sumatzen baizuten, sinisten baizuten, ulertzen baizuten, heriotzaren ondoren ere bazutela zer esperoan haien gertutik edo haien gertu hiltzean ere. Horregatik, hariko zureneroak hartutzen ditugu gizaki azparna zaren artean. Hoxeetan, esan pentsatzeko, gure arrazoia erabiltzeko motiburik importanteenetako bat. Azken finean, guk gure izaera zerrenaren eta noraren eta nondik datozen eta norra bazen gogoa erokitzen ezinbestekoa baita munduaren aurrean, bizitzaren aurrean jarrera egoki eta mesedegarri bat eduki ahal izateko. Horren aurrean ere, esan dezakegu gure gauza batzuk, gure arrazoimenak ulertu edo jakitera lortzeko aukera. Baina Jesusek ere argia eman digu horren inguruan gure izaera zein da, gure bidea zein da, nondik gatozen eta norra goazen uler dezagun. Jesusek argia ekarri digu askotan, argitzen dugu, evangelioetan, konparazioa. Ni naiz munduko argia, nik argia ekartzen dizuen ilunetan egon zaitezten. Eta Jesusek gure izaera hori garbuz nahi digu, argitu egiten digu. Eta batez ere egiten digu, guri konfiantza sentiaraziz. Hau da, jagoikoaren maitasuna, jagoikoaren erronkia, jagoikoak eginak gerala gogoa erokiak dugu, ez gerala kasualitate huts baten ondorio, baizik eta jagoiko on baten ekintzak erabiltzen dio. Horregatik Jesusek dugu garbi egin ezaguna, jagoikoarengatik gatozen bezala haren joango gara da. Baina ez ikara senti dezagun, baizik eta justu kontrakoa konfiantza senti dezagun. Heriotzak iluna ematen digu eta normala da heriotzak mina sentiarazten digu. Gure maite dugu norbait hiltzen delarik, tristura hiltzen dugu, despeditu izaten dugulako, eta horrek beti bihotzean mina ematen digu. Baina Jesusek min horren nolabait ere aurrean ere nahi digu transmititu esperantza. Jakoiko on baten aurrera goazela, jakoikoa errokisuatea, gure irakoak ez dira da suntsitzen desagatzen, baizik eta jakoiko horren eskuetan ematen. Hoxe da Jesusek guk garbi eukitzea nahi duena. Eta jakoikoaren erroki hori, jakoikoaren maitasun hori, jakoikoaren gertutasun hori guk gure
Begira jauna, begionez gure eskaintza hori. Arrezazu, Jose, zure zerbitzaria, zeruko haintza zure semearekin. Bat egiten bai gaitu, bere maitasun misterio handian errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bera, beren alde hilda, gu guztiok betiko ginez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen. Ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afaldoan karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren karizanatan, itu berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolari.
eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dugu Kristoren gorputza eta odoratzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin ditzala. Izan gogoak jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoak jauna pizteko itxaropenean joan diren gure sentiak, bereziki Jose, Salaberria, eta berarekin batera, Asentzio, Kontxita eta Alfonso, eta hildako guztiak ere, hartzazu zure aurpegiaren argitan. Jainkoaren ama Maria Birjina Doantsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure sendearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zutia Espiritu Santuarekin batean, osmeta haitza guztiak, gizan eta gizan guztien batean. Zapatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz, bitur gabe esan dezagun. Zure errukiak eskertikatik garbi izan daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogo bat bezala emaiozu elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuen
eleison, Krist eleison, Kyrie eleison, gure aita zeru eta izena, santu izan beriz zure izena, etor beriz zure erregioa,